oinetan babestua, Erremeluriko etxaldea dugu. Milaka urte dituen haitz honetan zulatutako dolareetan egin ziren Errioxa Arabarreko lehenengo ardoak. Gaur, Andre Mariaren ermitaren babesean daude, atxeden hartzen eta bikainako egiten Arabako ardorik preziatuenetarikoak. Akatsik gabeko marrazki hauek, akuarela impresionista biribilenak gogora ekartzen dizkigutenak, Errioxa Arabarreko mahastiak dira. Lur emankorrak, klima oparoak, eskutre batuek eta mimoek betetzen dituzte lur sail hauek urrezko mahats mordoz. Xak eta ula erraldo jonetan, muino bakoitzak gotorlekua da. Tontorretik inguruko lurrak menpean daude. Badira 1000 urte baino gehiago, Antxo handiak Nafarroako zaindaria deitu zuen gaztelua hemen eraiki zuela. Hemendik defendatu zuen erreinu zaharra musulmanen erasoaldietatik. Biasteri harresi zinguratu zenetik gaur arte, herritarrek elkarlanean jardun dute eta herria garaitezin eta emankor bihurtu dute. Erdi Aroko kaleska estuen azpian, Gruyerreko gazta baten itxura du. Biasteri, muinoa zulatzen duten katakonbaz josita dago. Zulo horietan gordetzen dira ardoz betetako upel preziatuak. Ibilgailuak ezin dira hirigune honetan barneratu, ondoratu ez dadin. Muino honen oinetan, El Pradoko aintzira urezko paradisua da. Era askotako anfibio eta hegaztiek hemen aurkitzen dute bizilekua neguan, mendi eta mahastien artean. Duela 18 mende iritsi ziren Arabara lehenengo mahatxondoak, baina ordena erlijiosoak izan ziren lantzen aurrenengoak Ebroren ertzetan. Eta elizgizon ikasi bat, Manuel Esteban Quintano izan zen Bordeletik Errioxa Arabarrera ardoa egiteko modu egokia ekarri zuena. Teknika eta grina uztartuz, 100 urte lehenago zakar, gustugabe eta ahultzat jo zuten mama ura, orain Europako onenetarikoa bihurtu da. Urreak adina balio du orain ardoak, eta ondo babesteko bere izen onari dagozkion jauregiak eraikitzen dizkiote. Ardo bikainaz betetako 90 milioi botila baino gehiago ateratzen dira urtero, Arabako mahatxondoetatik. Eltziego erraz ezagut dezakegu San Andreseko dorre asimetrikoei esker. Teilatu behetan ardoak urtzen duten benetako santutegiak eskutatzen ditu. Upeltegi historiko hauetan, Markesarenean esaterako, ganga ilunetan zehar ibili eta 100 urtetik gora duen erreserbako ardoa dastatzea, ia bizipen mistikoa da.